Jokatu. Kirola eta euskara orain arte gutxi landutako ikuspegi batetik jorratzen hasi gara Jokatu proiektuaren bidez. Gernika Lumun egin dugu lehenengo pilotajea. Jokatzen diren kirol jarduerekin hasi gara, eta ekainean 2 saio antolatu ditugu. Saio horietan parte hartu dute herriko kirol elkarte ezagunenek. Gernika Rugby taldea, Gernikako Saskibaloi elkartea, Gernika Futbol Klubak, Arkupe Pilota taldeak, Jai Alaiz Punta elkarteak eta Lumo Kirol Eskolak. Emaitza bikaina izan da. Rugbiko elkarte representantea datorra aita modu. Gurekin egitziez, urtetzi gura posteriako eta hori ustete askoen irabazte, baina gatzazak, karo. Baina ez irabazien, emoneitze zuen, da bueno. Jokatu proiektuaren gako nagusia erdigunean pertsonak jartzean da. Pertsonen arteko harremanak. Harremanak eraikitzen ditugunean zein betaurreko erabiltzen dugun. Betaurreko horiek aldatzeko gaitasuna. Saioa sozela berazgarri irutzi gazte, bai alde batetik Gernikako klub desberdinek batzeko aukera bat izin da, beste bat bai klubetan igual momentu askotan garrantzi asko moden txagu ez arlo batzuri da euskari adibidez askotan alde batera izin dugu. Ni honetan, hemen egon garen orduetan oso gustora egonaz, eta ego sentsazioa ikesin dutela beste elkartietatik ze gauza on, eta txarra bai zer ezein. Entonces fue bueno para ver que al fin y al cabo tenemos las mismas situaciones en todos los deportes y cada uno. Ikusi da dano gauzela aurrera pausu egiteko, da ia astiro hasten garen jartzen. Norberatik hasitze eta beste guztizegaz, euskari bultzatu bigula, da kirolan ahalik eta harinen, edo hobien zabalduen bigula edo. Komente dugu moduen, izen dela momentu bat, kirol desberdietako jentie batzie, eta gure berezitasunek edo deku guzen gauzen, asentzien. Da bai saio honetan aditzen ikusi kluba izin okondino asko eko gudeo betzeko, da astiro helburu txikitxuk nintze, pausu batzuk alto duzelamon euskari betzeko, da bai klube betzeko. Onino gauza asko dugu gauzela hobetzeko, eta gure esku dagoela euskari batez kirolan sartzi edo, eta gitxike danon artien, nik uste posible dela kirola euskara zitzen. Gure lidergoa daukaguna, biztan edo eskutuan. Zein jarrera dugun egoera berriekiko. Azken batean, pertsona askorentzat euskaraz jardutea eremu batzuetan gauza berria bata. Pertsona bakoitzak izan dezakeen eragina ingurukoengan edo modu batean edo bestean denok izan gaitezkeela protagonista. Horixe lantzen da Jokatu proiektuaren bidez. Eta bide horretatik, elkarteetako kide, politikari eta teknikariok beste partida bat jokatzeari ekin diogu.